Herri birusa. Kutsatzen dira gaitzak, minak eta birusak. Baina kutsatzen dira ere pozak, elkartasuna, lankidetza eta zaintza. Urruntzeak gerturatu egin gaitu. Ustasunak bete. Minak herri gisa hazi. Herri birus ederrago egin. Zer den herri birusa? Minean herri izatea. Balkoi eta leihoak plaza bihurtzea. Birusari komunitati izurriz erantzutea. Naizenaren eta garenaren arteko zubikusizinak zeharkatzea elkar zaindu eta elikatzeko. Hoxe da herri birusa. Kaixo, Mendi Urruzuno naiz, eta herri birusa argazki erakusketa deskubritzera gonbidatu nahi zaituzte. Erakusketa honetan, konfinamentu garaian egin dudan argazkilanaren parte bat jasotzen da. Herriko 18 txoko ezberdinetan egongo da ikusgai, eta txoko ezberdina deskubritzeko aukera bat ere bada. Erakusketa irailaren 13 arte daukazue, oraindik beraz badaukazute aukera bisitan etortzeko. Animatu eta etorri. Eta zabaldu begiak.